Ez, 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 olentzerok esan du, eguzki plakak egingo dituela, ez duela zuaitzik moztuko. Kontxo, eta orduan nola abestu behar dugu, honela agian? Olentzero ikazkin, oparitxoekin, utzi lana bezarrak, ta ekin berriekin. Beno, beno, akarne mesedez. Ea, entzun hau. Olentzero langile zaitez mugitu, pagoak eder dira ezkero ukitu. Ara bestea, isildu txirrita eta entzun beste hau. Olentzero triste da, gabonak aldean, ikatzik ez da behar, iriko etxeetan. Tristea da gero zuei entzutea, eh? Belarriko mina daukat. Ea, entzun hau. Olentzero gajoa, menditik aterata, modernoekin doa, txipak egitera. Laurak oso txarrak, zer bukatuko aldugu programa hau behingoz. Ea lagunok, ea zuek bertzo beagoak asmatzen dituzuen. Aio!